Antonio sartu ziren. San Antonio gunean urten gendun urrean. San Antonio, bi edo hiru harina bakarrik, joan nintzen Bilbora. Gero, esan duzu, Bilboan egon nintzen zabide da, ez? Bueno, antxe egon nintzen egun bien edan ezagunen batzune etxean. Eta beie kanpoan marrute. Bai, gero, zera, karro baten emetik galdakotik joan ziren oinez bai, errelebo aiten apurbet nire amaga, zontxe konturatu naz nire hau asunto. Patxi, hau hemen dauena, eta ama, purtsu bete igual karroan ganean, eta zean karroan eran zorien. Beie eurrean, ez da? Olioak. Arreoa gure amana, gauzeko onak eta kioena, eta gero danak, hemen libre dinote zelan galdu ziren danak, Olioak, palomak eta txakurre. Bilbora egin zenean, olioak eta palomak igongen duzen, beste laugarren pixure doara atxera loen gendunen lekure, ikusi genduen arekaz bueltak ezin gara labili. Eta hango kasualitatea, hango Andreak puestu beteki guen zerean merkatuan hor, Riberan. Holan, oliaskoak eta saldutekoa. Eta izere mongentzen olioak, eran diela eta yes, igual euketi harrigurian, ez dakit, bueno, total, maietzien, ez? Palomak kamarotera eran gendun, eta kamarotean beste gunean, han egon zan lehiotxu bat, zabalik eta urten zeurien, eta etorri ziren galdakora, euren lekura. Eta horre ja Trini, Angela, Arrietan, amak, egin kargu ikusi zuen, paloma pero handeuri zorrek eta ondauzion palomak eta arek emagiotzien jateko atadanak gu etorre arte, Eta, osea, olioak esan dutena, ez? Palomak ona, eta txakurre galdu. Bile, arrebak eta txakurre, txakurre nahi zutekin endun, bai aitek esan usten lengo baten. Zabaldu zeurien, joan ziren zabalduten, eta zabalduta, apurtuta, kandaua. Adios, ja, pentsa zeurien txarrena. Bueno, efectivamente, arreba ostuta, eta txakurra ostu edo, eskape edo zer. Osea, horrek holantxe galdu ziren. Desastrea. Gero, orduen, koegren duna, ostera bere, lutxanari bateko, honen aitek kontzegi dute kamei bat, eta, ostera bere nire ama, haune patxi. Eta beie, oinez lutxarana, esan dut moduen lehen, ez? Pero ya holanko, ya ez txakurrik ez ezebez. Ama, patxi eta beie, ostera bere apatita, hainbatera, lutxanara. Eta lutxanan itxagoen zen, eta etorri zerinanan, geu egin gendun azpigarri baten, solo baten. Geu guztian soloan, azpigarrean ganean, azpigarri meta baten olango, handi bat. Eta antxe dinot hemen zelan lehenagoko ikusi gendula abioiak geubetan ebiliten direzela. Txispatxuek eta, ene abioia, ene hori bebai, geubuen bebai onak hauz. Bueno, ja, el kolbo, ez? Dakora, bueltia izin zan, gure patxi geratu zanan lagunduten posada bat, badino, del siglo VIII, séptimo dau, antxe honetzen zan, bedarrartean biziten bebai, como pajarek egitzen era posada antigua. Eta, orduan geratu zan, patxi lagunduten hango gizunari, entzen ja, Bilbora arte. Urrean, koaiten zan, kaldeuen, ugeza Bilbora arte, Bilbora arte, holantxek, ez? Bilbora arte. Eta Bilbotik ona oinez danok. Danok gurute zan, patxian geratu zan, ama, nire aizta biek, eta nire neba gaztean. Zan zeurien gure etxean egun zirezela, albokoak, hausokoak zen guzkun, la plana mayor edo, ez dakit gorriena edo nazionalana, hori ez dakit. Baina koizorien hemen zan moduen etxea, bidezkin izin zan, bai. Bidean kotxe bat koiteko moduen eta eskape momentuan. Eta ondo kotitxau esatzen da moduen egon zan, hori etxe hori urrean, ze besteak geratu ziren hor. Osea, hausokoak. Gu bakarrik joan nintzen handik.